Kaixo guztioi eta ongi etorriak izan irabazi arte podcastera. Kaixo Nora. Kaixo Latz, zer modu zaude? Ondo, tazu? Ez baina Olatz, benetan. Zer modu zaude? Benetan. Bueno, Nora beldurra ematen didazu. Olatz, lagun ona izaten saiatzen ari naiz, baina ikusten dut zurekin agian ez duela funtzionatzen. Bueno, lagun ona izatea nahi baduzu, aurkeztu gure gaurko gonbidatua. Vale, gero kontatuko didazu zer modu zauden, Bueno, zuk pasaden astean esan zenidan bezala, ez dakit etxean asmatu duzuen, baina gaur ere zarauztar bat ekarri dugu podcastera. Zarautzen. Azte arrobia duten, Gaur gurekin Esti Alvarez dago. Kaixo Esti, zer modu? Kaixo, eskerrik asko, ondo. Ondo? Bai. Esti softball jokalaria da, ez? Bai. Eta badakizu zer den hori Olatz? Ez. Ikusten da asko prestatu dugula atala, ez? Zer da, beisbolaren antzeko? Beisbolan antzekoa da. Bueno, zelaia pixka txikia bada, pelota handia bada, aro batzuk aldatzea, baina antzekoa da. Eta zuk ze posiziotan jokatzen duzu? Normalean atzean, batzutan aurrian, baina atzean, izena du outfield. Outfield. Eta zein da softballaren helburua jokatzerakoan? Daude bi talde, ez? Bai, bi talde daude, batzuk ataka biteue, bestiak defenditu, eta kontua da, karrera kitia. Eta karrera bakoitza, osea, puntua da, eta gehiena lortzitu nahi irabazitugu. Eta karratuan iten dezue karrera? Bai. Banaka, baseak zapaltzen jun behar dezu, eta azkena zapaltzean, puntu bat. Ze guai, bakizu nik ikastolan joalazten nula, txikian nintzanian. Bai. Baina hola, baloi batekin bezala. Zu joalazten zerun baloi batekin? Bai. Hankakin? Hori da, txutatik martzen nula eta gero... Me encanta, Eta zapaltzea jun bartzen jala, ez? Bai. Eta zenbat puntuta irabazten dezue? Daude, partio bakoitzean 7 entrada, eta gero diferentziak daude, baina normalean 7 arte jolaztea, eta berdin, batik, bigatik, nahizun, Osea, esan duzu zure posizioa, ez dut goratzen zein? Outfield, bai. Eta zein behar duzu? Atzea jutean pelotak hartu, eta zelaira bota, aurrea bota. Hori da, ateatzen dianean zelaitik? Bueno, hori da, ateatzen dianean zelaitik handa, punto bat direktamente, eta buelta osoa ematezu. Da home run. Ah, bale. Baina ez, atzea etortzean pelota gartzituzu eta aurrea botatzen dituzu aurrean dagoen pertsonai. Eta hain kirol agian ez zain ezaguna, ez? Leharon ez du inork jokatzen gure lagunetatik. Zuk nola ezagutu zenun? 10 urten eskanean ezin zan, Zarautzen lehenengo talde bat zeon, eta nire etxaspian entrenatze zuen, eta horreak jetxin nintzen, eta entrenatzeiak esan zina behar nahi nun probau, eta hortik oain arte. Eta lehen, Zarautzen, eta orain Orioko bate horretan? Bai, ni leheno Zarautzetik Donostira junitzen, Orion jolastu nun urte bat, eta gero Donostiko taldea Atletiko San Sebastianea junitzen, gero taldea desagertu nintzen, eta Madriden jolastu nun. Ribasen? Bai, Ribasen, 3 urte, 3 urte, eta aurreko urtean etorri nintzen Orio. Eta Madrila juntzinean baita ere han bizi zinean? Ez, hemen dikuten nintzen, astebururo jolastea. Zer? Bai, eta entrenatu hemen? Hemen, bakarrik, bai. Hala, bakarrik? Bai, beste taldekide batekin baino bai. Ai, ama. Osea, eta astean zehartzen bat egun entrenatu behar duzu? Oain 3 aldiz entrenatze dugu, baina nik antolatzen ditu nire entrenamentuak. Eta elite horreta iristeko gaur egun baukazu miraren bat, txapelketaren bat... Bai, iraian dakau Europako txapelketa, eta ea sortea don. Eta zein izan da zure ibilbidean izan duzun momenturik kutxunena edo? Preolimpikoa zailkatu ginean, 2019an, Espainiako selezioakin, eta aurreko urtean mundiala jolastu genula, Valentzian. Wow, eta hori nola izan zen mundiala jokatzea? Valentzian egin zen? Bai, Valentzian ospatu zen, izan zen mundial bat 3 fasetan bezala banauta, bat jolastu zen Italian, Irlandan eta hemen Espainian, eta lehenengo bila bakarrik zailkatze zian, 6 taletatik, eta gu, ez ginean zailkatu, baina oso jolastegatik mundiala. Ja, eske pasada bat, Esango zenuke kompetentzia nahiko daola mundu mailan iristeko ala oraindik ez daude jokalaria beste. Bai, jokalariak badaude, bakarrik Espainian ez daudela beste. Eta Espainia mailan mutilak eta neskak parekatuta daude mailan la. Bai. Eta lehen esan duzu baita ere ezberdintasun batzuk zeudela beisbolarekin eta aldakortasun batzuk, ez? Zeintzuk dira adibidez ekipazioan gauza ezberdinak edo? Azkenean esan dizuten bezala, zelaia beisbolekoa handio da, pelota txikiagoa da, softballekoa handio da, eta basen tartea, basen distantzia bai txikiagoa da. Eta janzkera aldetik? Ez, antzekoa. Eta olimpiadak aipatu dituzu, 2008ko olimpiadetan softballa jokatu zen, aurten ez? Aurten ez. Eta zergatik hori? Kendu intzuen. Urrengoan bai. Bai, aurten ez, baina urrengoan ja bai. Bai, berriz bueltatu da.
Ostras, eta olimpiadetan parte hartzeagatik zuek jokalari bezala kobratu egiten duzu, lanaren parte da? Bueno, azkenean honetaz ezin da bizi Espainian pertsona gutxi daude. Honetaz bizi danak izateko ez dakit 10 pertsona gutxi. Softballean? Bai, azkenean denok ikasketa azkau, lana dakau, aparte, osea, hau guretzat azkenean hobi bada. Ja, eta zuk zeiten duzu softballaz aparte? Ni gizarte integratzailea naiz, da, bueno, lan aitet entidade batean. Eta orduan, denboratera barazu, bai laneako, bai entrenatzeko, bai Valentzia juteko, edo... Bai, azkenean nire oporretatik, osea, nire laneko oporrak dira nik kanponato jolastituten, azkenean oporrak ezkau berditut, orduak ate berditut lanain berde, eta gero aparte antolaun behar naiz entrenatzeko, Claro. Gaur egun, bizialdianak Espainia mailan softballetatik zergatik da? Patrozinioa daukatelako? Bueno, holako adibidez, Madrienik leheno jolaztezun un ekipoak diruaka, eta orduan, batzuk irabaztegue hortik. Bueno, da umiak entrenatzen, gaztiak entrenatzen, eskoleta juten softballa erakustea. Claro, azkenean ez da bakarrik jolastea ez, baizik eta gian entrenatzea. Bai, gaztiak entrenatzea, eskoleta jutea erakustea. Eta ze jokatzen zu Espainia mailan? Bai, Espainia mailan. Bai, asteburu bat etxean, bestea kanpoan. Zenba dedikazio ez? Ikusten duzu, ezinezkoa izango litzatekela hemendik urte batzuta profesionalizatzea? Ez. Ikusten duzu oso Hemen ez, zaila. Espainian ez. Osea, badaude beste hiritan baiet, baina hemen ez. Zein da gian mundu mailan softballa gehien daun? Japon, estatu bat, bai. Normalian mundialan finalak eta olimpiadetako finalak Japon estatu batuak izatea. Eta Kanada, bai. Eta baukazuen mira gero ja, hemendik zen bagarren urteta da urrengo olimpiada? 2028. Parisoain, eta 2028. horretako klasifikatzeko mira daukazu ez, ezta? Bueno, lehenengo preolimpikoa klasifikatze bagea ondo, eta gero ikusikoa, baino zaila da. Zenbat pertsona Europatik talde bakarra. Talde bakarra Europa guztitik? Posible da, oso zaila da. Bai, oso zaila da. Osea, preolimpikoa juntzian 6 ekipo eta Italia bakarrik klasifikatu zen. Osea, bakarrik talde bat. Europa oso handia da bakarrik talde bat juteko, ez azkenean. Eta hori da, hola... Bai, aurreko preolimpikoan bintzat bai, urrengoan ezakin nola izango da, baina bai. Aurten ez dakigu? Aurten ez dago, aurten ez. Ostras, hori nahiko kuriosoa da, ez azkenean ikuste olimpiada bat izan daitekela oso tokia propos bat jokalariak ezagutera eramateko, ez dakit, bidaiatzeko baita ere, zuk disfrutatzen duzu bidaiatzen? Bai, pila bat. Osea, azkenean leku ezberdin asko ezagutu ditut softballagatik. Bai, europeoagatik, bai, osea, askotan. Atletikokin bai, liga irabazteagatik eta kopa irabazteagatik, udaran europeuak dazka orduan. Lehenengo bigarren gelitze basea orduan, ezagutu ditut. Ze guai. Eta noa juntzea urrunenen? Europan, hori bai. Paris... Bueno, Europa esaten duzuela... Baina bai, Europatik kanpo baino, Holanda, Txekia, Bulgaria... Eta Espainian zein da talderik onena edo... Madrilekoa. Bai, Ribas edo... Bai, Ribas. Eta gero zu itzuli zinen honea, jokatzea? Bai, azkenean ja pixkan nekautan egon astebururo bidadeatzen, bakarrik entrenatzen, gehienak gogorrena zan, bakarrik entrenatzea. Planteatezun inoiz jutia Madrila bizitzea eta dena? Bai, pentsatu, bai, baina ikasten hain itzan, nire familia, nire lagunak, dena hemen dekan, ez dakit, azkenean, bai, betetze hitz softballak, baina, esanetan bizitza juteko bakarrik, bai, laguna askatan, baina... Bai, kondizioak ere prekarioak baldin badia eta hoi ez baute kubritzen azkenean. Azkenean, hane bai nik uste bizitza bi hauerko nula, gauzak, bilau ikasketak, segi. Ja, ez gu futbolariak geha, baina beti esaten dugu azkenean, badakigula futbola dela, kirol bat oso prioritarioa, agian diru gehien sartzen den kirola, eta horrek ere egiten du, baldintzak keroz eta hobeagoak eukitzea, baina horrek ez du esan nahi ere, beste kirol batzuk daudenik zurea bezala, eta azkenean beste baldintza txarragoetan daudena. Ja, bai. Eta gu futbolariak izan da, zuk esango zenuke ondo moldatuko ginatekela softballean, ala zei behar da softballean kirolariona izateko? Bueno, azkenean nik usteet denok parte hartu dezakegun kirol badala, ez dago diskriminazioa ikan, zanet edo zeinek hartu, azkenean futbolian bai berdezu kondizio fisiko bat, 80 minutu aguantatzeko korrika, baina softballen azkenean geldialdi asko daude, ordu, bueno, azkenean, no sé, depende posizioak ebai, zure gauzak eskatze izkizu, baina nik uste edo zeinek aldula parte hartu. Bueno, probatuko dugu. Bai, nahi zuenean, etorri. Bai, nik bai. Eiten dituzue ate irekiak edo partidoak irekiak dira? Ez ditugu baina alditugu probau, porque jendia berdeu.
Esan nahi dunak apuntatzeko aukera daka. Hemen Donostin Riberasen dagoen taldia da, beisbolekoa da, softbolekoa da. Oain ja ez da, nik jolasten, Atletico San Sebastián zan, Riberasen jolastezuna, baina ja 2019an desegin nintzen, porque etzegon kantera, eta orduan Ostras, ze pena, Bai. Eta, jendea behar da. Bai, nahi duenak apuntatzea, neska mutilak nahi duenak. Ze guai. Azkenean beisbolare bai badao, eta edo zer alko genuen antolau. Hemendik, dei bat egiten dugu, Bai. Euskal Herriko ume mutil edo neska guztik, ez badakizuek kirolen bat edo futbolaz nekatu baldin bazarete, softbolean eta beisbolean jendea beharrezkoa dela. Hoixe. Agian zutan ni ez? Zu igual bai, ze Nik planteatu beharko dut, ze beste behin baten futboletik botatzen autenean, agian beste kirol batea Begira. planteatu beharko naiz. Bai. Bazpadare. Bueno, eta beste kapitulo batean gogoratzen zara Olatz, Manentzelaren etorri zenean. Bai. Jokalari aintzindaria, benetan kapitulo hori oso barregarria eta entretenigarria da. Eta berak aholku galdera moduko bat utzi zuen zuretzako, begira, entzun zer esan zuen. Galdera izango litzake, zu gustoa bazaude eta ondo bazaude, aldamenean ber taldeakin, alden taldea ondina itea eta konfiantza ondina izatea. Eostentzako. Bai, azkenean behar da konfiantza ez, taldean behaiekin jolaztezu, behaiekin pasatzezu ordu asko, konfiantza behar da, aholku polita. Oso, azkenean daztuk esan dezuna, ez? Igual, juntzinala, Madrilen nekatu zinala, zuk bakarrik entrenatzetik ere, nekatu zinalako. Bai, azkenean juten nintzen ostiraletan ere entrenatzen nun, larun batetan ez genekaun ez erriteko eta igandetan jolazte genuen, eta azkenean ostiraletan oso ondo entrenatzet, baina bastian zehar, bakarrik entrenau behar nun. Bai, taldean ikuste azkenean, kirol guztietan, naiz eta bakarkako kirol bat izan, garrantzitsua dela. Bai, beharrezkoa da, honea etorri nintzanean, pozik jarri nintzen bakarrik horregatik. Ezagutzen nun ja hemen zegoen jendia? Bai, batzuk nire laguna zian, da, bueno, hain, asko zobeto. Ostras, claro, kriston aldaketa. Talde lana oso garrantzitsua da. Eta oraintzuk daukazu aukera, nahi baduzu beste emakume kirolari bati galdera egiteko, beraz? Zein izan da esperientzia politena zure karreran? Oso ona. Oso ona. Bueno, eta amaitzeko, beti egiten dugu galdera berdina dela estik, zuk, ze esango zenioke, zure 15 urteko esti horri. Jarraitzeko konstantia izaten, lanian, ze azkenean hortik aurrera lortu dituten gauzak konstantia izatagatik izan dela, eta lan aitagatik, entrenatzagatik asko, eta ez usteagatik azkenean, nahetelako eta asko gustatzea ditelako hau. Aholku oso ona. pasio beti horretik ez. Naiz eta baldintzak ez izan guztiz aproposenak, azkenean lanitea eta zure pasioa baldin bada horretik jartzen. Azkenean orduak sartzea eta zugna ezuna lortzeko. Jo, ze fuerte, bale, eskerrik asko aholkuagatik. Zuei, eskerrik asko. Eta, bueno, eskerrik asko zuei, entzuleoi, aurten nere, atal honetan, gurekin egoteagatik. Bai, eskerrik asko, ez etortagatik. Zuei, eskerrik asko inbitatzagatik. Zorte hon. Eskerrik asko. Doixe. Ez da, eskerrik asko, Olatz. Eskerrik asko, Nora. Urrengo bat arte. Agor. Aio!